Ba, oingoz bastante ona. Hori publikatu dugu oingoz Spotifyen eta bueno, mutan jentia badabiela entzuten taolan, errixan zerbait tabernetan eta entzun izen dugu, potuan egon garenien. Así que muten dau ona dabiela ukitzen. Ba, nik esango nagoen, bigarren lan hau dauela, ez dakit gure soinuak eta gure esentzia dago, ditxo plasma dugula, basoko egun ideia bat musika mota egin. Baina, bueno, landu gehitxe bat ez dixak, gure bai musikalki esango naukio betin dugula. Eta, hori, usto, hori diskoan gelditxu ala graute eta etorri izan moduen kanpotik feedback eukio guna bastante honiz da. Bat ez igual letrak eta letrei emutzau beste bueltatxo bat eta musika ba, arregluak igual martxe gero zangotxo beto, baina bai, ez, landu hau, tromboia eta... Landu hau da, ez bai, lehenango guan izen zen proba bezala ba, ikusteko lehenango, ba, azkenien bako hitza zelan zauen, ba, musikalki be bai, zelako idea zauen, baina bigarrenien ja, lehenguko zeia entzun da, kontrolatzen zare ze faio dauzen, edo zertan hobetu zeiken, eta nik uste dut hortan bai landu dugula hobeto zeia eta arreglua gehizen bat. Bai, azkenean, ba hori, disko bau gai da bidean hon da, ba hori, da pixkat, eta pixkat gai, ba, gure bidean zela nienz, zela gabitzen itxen, ba hori, zen ba, buelta bat emune abestixei, nora gure egun heldu, eta hori, ba hori, abestitan plasma bazkenien. Baina nik uste dut hor gehien bat izin dela hori, musikalki, ba, lehen abesan duguna, bai, ba, detaietxuak abestisa, ba, lehen igual, ez dakit, leleuko diskan abeslaixa abesten zabenean, besti jo begoten garen ginen hor geldi, eta entzuteko ondo letria, eta inguan, ba, igual sortu batzetik arregluak, gitarra arregluak, tromboia, trompeta, bari, ordu gehiago sartu dugu, gure burua entzun, ez? Igual helenean esan, ba, goi ez joten eta urtetzen zana. Eta inguan ba indugula lan hori gure burua entzun, zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, abesti baten gustau jatau, ba, bigarrenien hori beste modu baten replikatzen saiatzia. Bai, ni uste dut bigarren CD, bueno, diska hau, hildo beretik doiela, eran hildo beretik, baina esan dugu komentatu moduan, landu hau dau, eta nik uste dut proba gehiago inditzugula. Grabatzerako orduan, ba, ideia bat ekarri, ideia hori jo, eta entzun, eta ikusten baginuen, ba, ideia horrek etzabela kuadratzen, ba, beste ideia bat ekarri, edo beste, ba, beste modu batera jo pentsaten ginuna, eta azkenean ba, bueltak emuten horrei, ba, ba, landu hau dauran ikusten dut. Zaki unora helduko garen, baina, bueno, azkenien hortan goi ez, ez, guztetan jakuna itxen, esaten un moduen, ba, guztetan jakun musika itxen, da... Danon leleuko taldia da, baitxa, orduan, apur bat orgabit, probai error esaten dana ez, asinen modu baten, gero aldatu ingeion apur bat, eta, bueno, azkenia, ba, emuten dago jarraitxu bolako ronto berdinean, eta hor apur bat, galdera gure burua egiten eta hortik urten da diskan eta lehenengo singelan izena. Abestixak individualkin di azkenien ez da egon ideia bat eta denak hortikun, baina bai hortu kalkula tematika azkenien hori ez. Ba, eskerrepiko etxen gara, galdera gure bidean nun da, hori, esan zaizu iruditzen, zurea dana abestixa moduen, ba, zurea dana egin, ez dakit, esentzia mantendu azkenin moduen, ez? Baina, bai, dana die, ba, azkenin galderak eta hortan gabit. Nik uste dut, dara, modurik naturalen urtete jakula egon esan dute, euskera dara urtete jakun lehenoko hizkuntza, letrak sortzerak orduan. Eta aldarrikapen puntu bat daizelik ez, da duz bi abesti, bi bertzio, inglesetik euskararatik ditugunak. Kantuak ez, baina, bueno, kantu proiektuak askozenak izen, bai, bai, eki dugu kantu proiektuak, baina, bueno, atzen utzi dira. Ni izen dugu egual musika, abesti baten musika dana, eta letria jartzerako orduan konturatu, jo, hau da, beste baten antzerakoa, edo
ez da guztiz beteta gelditzen. Orduan olakoak bai itxi izan ditugula kanpuan. Luzera aldi ez oseizu, baina aurre egun. Bai, eta ero letra batzu bai hor gelditzu dideko adernuan idatzita, ba, ez dakit detortu zinean edo berri sartuko ditugun edo zer, baina bai, gauzatxo gelditzu dideko. Bai daukogu itxurak, ba hori, berzinuak itxeko eta gure puntua bai hori esango nuke dela, ez? Berzinuak hartu eta beste buelta bat emun, gure estilua sartu eta euskararatzia. Olako abesti batzuk badauko bortik eta horrek eskako inbeste kosta. Gelditzen jakun abestixak guriak. Hori bai esan da prozesu bat, ba hori, norbaitek ideia ekarri, guztau jaku, bai, ba buelta bat emun eta hortik aurrera ba, bertan lan egin. Urteet izan da eta ba, lan hain jo bat ez baukaeran, erabaki ginoen nien grabetia, baina hori bidel bastante luzia uretako. Aurreko zedia gehiena hemen grabago ginoen lokal honetan, eta oingua horre hemen onduan dago beste lokal baten preparago hau dagoena, eta material apurtxo bat hobiak egin, ba, bueno, apur bat ba, kaserillo, esan eke, ba, oso gustora geratu gare ba, emaitzakin, eta hori. Bai, oingoan baitxa, lehen esan duen moduan, gu buelta gehiago emondotza gu sorkuntza, ez? Na, gero grabatu ondoren hor nahasketetan eta bebai, buelta bai, bastante gehiago emondotza, hor egon gare Mikelekin, buelta esente emondotza, azkenen gure soinua biatu arte, eta hori, hortik urtzen da. Bai, oindala, ez dakit, ez di jo eta asko izango lehenengo bideoklip batea ginen, ondo paso ginen gaine hori grabetan, da ez dakit, esperientzia bat da, eta badauko pentsauta beste zuz ateratzia, baina, bueno, da proiektua luzera, ez dauko eperik, ez eze, hasi que, bai, ikusiko. Oin gainera badauko pentsauta bari ilustrazio berri honeikin eta ba, merchandising apur bat ateratzia, kamisetak eta hola, hasi que, bueno, abertan hartzen dugun, dana bideratzen dugun, eta gutxinaka sortengo da. Ba, ilustrazioa, lan honen ilustrazioa, Edurne Kortabarriak induzku, lan oso txukuna nik uste dut, oso landua be bai, azkenean bozeto batzuk esokun hasieran, eta azkenean bukarako lanakin super gustora garatu, bale, da bine, espero dugu hemendik pela aurrera ataratzia kamisetak, diseinu horrekin, eta espero dugu jendik gustatzia eta erostia. Nietako arraru, ez? Lehenengo kaldixa da, taberna batera heltzia eta arraun batek taberna hauk eta askotan jartzeuzko horra estixa eta batez be, jendian reakzina ikustia, ez? Aber, aurpegixak, aber guztetan jakon bestia eta egitxan ez da nietako arraru, baina guztau guia. Nahi, hombre, letra gana daki guainera. Bueno, dan dana. Bai, ba, alde horretatik lasai hartu dugu. Gaz, hau hobi bat moruen daukou, eta bakoitzan oporrak errespetatzia erabaki zen dugu. Orduan, gutxi horra era, publikau inunetik oinarte oporretan egon gare, bai, jaso dugula dei batzuk eta hola kontzerturen bat jotzeko, baina hori errespetatzia erabaki ginen. Eta berre mendik aurrera, retomatzen dugun berri esan bezala, bideoklip bat, kamisetak, kontzertuak, oin hasiko gari berri esan rodiga martxan. Hori da, aurreko urtean hau galdetu ezkero be, ez dakiz esango ginen. Hori da, eta urte betera atara dugu bigarrena, así que bueno, nik espero dut, hirugarren bat egotia. Bai, planifikazioa be ez da gure fuertia, ez? Orduan, jobisa da nenien, gauzak etortzen dien moruan ateratzen ditugu,
igual emute duzku kontzertua jotia batik eta sorkuntza izten dugu alde batera, edo esti urteten kontzertuak eta ondo pasatziarren azten gari jotzen eta urtetzen da beste lanen bat, baina, bueno, bongoz. Muy bueno, berrogarria. Ahí va.